Hona hemen lehenengo saioko hausnarketaren azalpena. Hausnarketanek bi zati izango ditu. Lehenengo zatia edo orrialdea eta bigarrena. Baina lehenengoari dagokionez, zenbakiak izendatuta daude, lehenengoa sustraiak, bigarrena enborra eta hostoak. Orduan gazteek egin behar dutena da galdera horiek erantzun. Baina orden batean. Azkenean sustraiak dira zuhaitzaren oinarriak. Eta zuhaitza, ez dut esan, baina erabili dugu metaforikoki eta pixkat politia egiteko baita ere. Orduan, sustraierotik hasi beharko dira eta oinarria zuhaitzarena sustraiak direnez, beraien gaitasunak identifikatu beharko dituzte. Espero zituztenak eta espero ez dituztenak. Jarraian enborra. Enborra da azken finean sustraiak eta adarrak eta hostoak lotzen dituen parte zatia. Orduan egin behar dutena da gaitasun horiek ondorioztatu eta ondorioak atera. Eta azkenik hostoak edo adarrak pixka bat azaleratzeko edo barrutikan ateratzeko gauza hori. Eta hori egin behar dutena da gaitasuna identifikatu eta gaitasun hori egunerokotasuneko zen momentutan erabiltzen duten. Adibidez, lehenengoa gaitasuna izan daiteke arrazionalizazioa eta egunerokotasuko momentu baten erabili dut erabaki bat hartzeko momentuan adibidez. Orduan, gaitasun horiek identifikatu behar dituzten eta egunerokotasuko zein momentutan erabiltzen dituzten. Bigarren orrialdeari dagokionez, pixka bat galdera irekiagoak dira eta beraien barruak askatzeko eta ikusteko zer mugitu dien saio honek. Orduan, lehenengo galdera da, zerk eman dizu indarra gauzak egiterako orduan. Zerk ematen die indarra, izan daiteke ez dakit, kafea, lehenengo goizekoa, edo ematen die indarra gelakideak, zazkenean lanak egiteko motiota egoten dira. Ez dakit, bakoitzaren barrotikan ateratzen dena. Bigarren galdera, da harreman asko dituzu zure egunerokotasunean. Eta orduan, horietatik zeintzuk azpimarratuko zenituzke. Azpimarratu zakete familia, lagunak, irakaslea, ez dakit, bakoitzarena. Eta azkenik, pixka baten biltzen duen galdera edo, hausnarketa egin duten orrialde guztiak kontuna hartuta, beraiek zer ikasten duten, zer ikaskuntza ematen duten, beraien orientazio prozesurako. Eta horra adibide batzuk jarri ditugu, hemen azpian ikusiko dituzunak, hiru adibide edo, eta beraiek kontuna eukitzeko eta zer idatzi dezaketen jakiteko. Eta hor utxune bat, beraiek idazteko. Eta hauxe da azalpena. Besterik gabe, eskerrik asko!